Egun on guztioi, egia esan, ez dakit nola interpretatu behar dudan gaurko txalo zaparra dau. Ez dakit egindako lanagatik eskerrak ematen ari zareten edo kontrara, behingoz banoalako pozik edo ospatzen ari zareten. Bada espada, eta hau ez da mehatxu bat. Badakizue, ez noa urrutira. Beraz, ez egin ilusio handiegirik. Ziur egon, modu batean edo bestean, pairatzen jarraituko nauzuela. Edo nola ere, hau izango da, sortuko idazkari nagusi gisa, egingo dudan azken hitzartzea. Horregatik, gaurko hitzartze hau, zuei, bereziki zuei, eskerrak emateko baliatu nahi dut. Hasteko eta behin, eskerrik asko, urte hauetan guztietan eman didazuen babesagatik. Plazer eta ohore ikaragarria izan da bidearen zati hau, elkarrekin egitea. Babestuta, sentitu naizune oro. Babestuta, pertsonalki, babestuta, politikoki, babestuta, kolektiboki. Eta hori, halako mailako ardura bati buruz ari garela, zinez, benetan da altxor bat. Horregatik, berriro ere, bene-benetan, bihotz-bihotzez eskerrik asko. Eskerrak eman nahi dizkizuet ere, urteotan, guztiotan, gure herri zahar honekiko konpromisoari tinko eutsi izanagatik. Konpromisoari eta borrokari esker iritsi da gure herria, 21. mendeko 3. hamarraldi honetara zutik, bizirik eta askatasunaren ateak parez pare zabalik dituela. Eta zalantzarik gabe, konpromisoari eta borrokari esker lortuko ditu gure herriak, lortuko dituelako askatasuna eta bakea. Eta nola ez, eskerrik asko ere, Pepe Mujikak esango lukeen bezala, egunero, sekula amore ematen ez dutenen aldean egotearen ezerosotasuna aukeratu izanagatik. Horri esaten zion berak militante izatea. Horri esaten zion berak iraultzaile izatea. Eta hori ez besterik zarete zuek guztiak. Pieza bakarreko militanteak eta iraultzaileak. Zortzi urte, errez esaten da. Pasadira ardura hau hartu nuenetik, eta akaso nik esatea gaizki dagoen arren, atzera begiratuta, harrotasun handiz, esan dezaket, pozik egoteko moduko lana egin dugula. Denbora honetan guztian, 8-10 urteotan, aurrera urrats handiak egin ditugulako gure eskapen prozesuan. Hasteko eta behin, ezker abertzalearen estrategia aldaketa, egonkortzea eta sakontzea lortu dugu. Ezkerreko independentismoari eta oro har askapen borrokari perspektiba eta aukera berriak zabalduz. Bigarrenik, presoen eta oro har errepresaliatu politikoen auziaren blokeoa apurtzea, eta auzi hori konponbidean jartzea lortu dugu. Erakutsiz, estatuak boteretsuak direla, bai, baina ez garaiezinak. Erakutsiz, herri mobilizazioarekin, herri aktibazioarekin eta ezberdinen arteko elkarlanarekin posible dela aurrera egitea, posible dela preso, ieslari eta deportatu politikorik gabeko etorkizun bat irabaztea.
Hirugarrenik beste indar politiko eta sektore batzuekin batera, elkarlanean, EH Bildu eta EH Bai irabazle batzuk artikulatzea, eraikitzea lortu dugu. Eta azkenik, lortu dugu ere, agian eta soilik agian, geure burujabetza nazionalaren berreskurapenaren bidean jauzi bat egin ahal izatea, ahalbideratuko duten baldintzak sortzea. Guztiarekin, eta hau importantea da oso, askapen prozesua une gako batera ekartzea lortu dugu. Es mucho lo que hemos avanzado estos últimos 10 años. Hemos conseguido traer, y es importante tener conciencia de ello, hemos conseguido traer el proceso de liberación a un momento clave, a un momento crucial, porque mediante ese trabajo, mediante ese esfuerzo de estos últimos años, hemos conseguido generar 3 grandes oportunidades potenciales. En primer lugar, tenemos ante nosotros y nosotras la responsabilidad, la oportunidad y, en cualquier caso, el reto de dar una solución definitiva a la cuestión de los presos y presas políticas vascas. Tenemos ante nosotros la oportunidad de dar un espaldarazo definitivo a la construcción de la convivencia democrática en este país, porque qué duda cabe, y esto hay que volver a subrayarlo, la convivencia democrática también exige que todos los presos, refugiados, deportados y deportadas políticas vascas vuelvan a casa en libertad, sanas y salvas. En segundo lugar, tenemos ante nosotros y nosotras la oportunidad potencial y el reto, en cualquier caso, de que el independentismo de izquierda acceda a los gobiernos de las principales instituciones del país y con ello ponga esas instituciones al servicio de las mayorías sociales y al servicio de la construcción nacional y social de nuestro pueblo. Y en tercer lugar, tenemos la oportunidad potencial y, en cualquier caso, el reto y la responsabilidad de dar un paso, de dar un salto en el camino de la recuperación de nuestra soberanía nacional. Tenemos la oportunidad potencial de elevar el campamento base de nuestras capacidades y de esa manera acercar la cima de nuestras libertades. No somos ingenuos ni ingenuas. También somos bien conscientes de que existen grandes amenazas. Principalmente una. Enfrentamos un gran riesgo potencial y es que el bloque reaccionario, que la franquicia estatal de esa internacional reaccionaria que cada vez está adoptando más fuerza y cada vez se está haciendo con más gobiernos a lo largo y ancho del planeta, también acceda a los gobiernos de Madrid y París, con las consecuencias que ello podría tener, tanto en las mayorías sociales de nuestro pueblo como en su propio devenir. Pero en cualquier caso, hablamos de un riesgo potencial, hablamos de amenazas potenciales. No está escrito en ningún sitio que eso vaya a suceder, porque, entre otras cosas, también va a depender de nosotros y nosotras. Por ello, no me voy a cansar de repetirlo. Ambición, ambición, ambición. Tenemos que dar la batalla, tenemos que librar esa batalla con quien tiene el convencimiento de que es posible cambiar las cosas, con quien tiene la certeza de que es posible cambiar el rumbo de la historia. Pero sobre todo, tenemos que dar la batalla, tenemos que librar esa batalla con una estrategia clara, orientada a la articulación de frentes amplios y plurales, capaces de construir amplias mayorías sociales y de disputar la hegemonía y el poder. Beraz, gure burua prestatu behar dugu, geure indarrak berrantolatu behar ditugu, aukeran
arrisku hori saiesteko eta aukeran izan badiren aukera potentzial handi horiek gauzatzeko. Inoiz baino gehiago efikazak, baina bereziki efizienteak dagokigulako. Inoiz baino gehiago indarrak askatu eta energiak biderkatu behar dugulako. Inoiz baino gehiago ezkerreko independentismoaren tresna nagusiak eta estrategikoak diren Euskal Herria Bildu eta Euskal Herria Bai indartu beharra dagoelako. Eta batez ere, inoiz baino gehiago Euskal gizarteko gero eta sektore sozial zabalagoak ezkerreko independentismoari egiten ari zaizkion konfiantzari erantzun baikor eta eraginkor bat eman behar diogulako. Hain justu hori da Kongresu honetan egin duguna. Hori da Kongresu honetan egin duguna. Geure burua prestatu eta geure indarrak berrantolatu. Eta horregatik ere, eskerrak eman nahi dizkizuet. Horregatik ere bai. Askapen prozesuak hala eskatu duenean, beste behin ere, duela 15 urte bezalaxe, geure buruak egokitzeko gauza izan garelako. Askapen prozesuak hala eskatu duenean, beste behin ere, egokitzapen politiko eta organizatibo bat egiteko heldutasuna eta eskuzabaltasuna agertu dugulako. Bukatzeko, argi esan nahi dut. Konfiantza osoa dut, aukeratu berri dugun zuzendaritzan. Konfiantza osoa dut gure koordinatzaile orokor berrian, Xabirengan. Ez bakarrik duten gaitasun politikoagatik, baita ere, une garrantzitsu honetan, borrokaren lekukoa hartzeari, tamaina horretako ardura bat hartzeari, baietz erantzun diotelako. Ez egin dudarik, lagunok, eskerrik asko, eta ez egin dudarik bide horretan, orain arte bezalaxe, geure babes eta konfiantza osoa izango duzuela. Niri dagokidanean, esan dut hasieran, ez noa urrutira. Hemen, etxe hontan, ez doa inor urrutira. Gu, nazio askapen mugimendua garelako. Eta nazio askapen mugimendua osatzen dugun lagunontzat, militantzia, ez delako jarduera iragankor bat. Militantzia, bizi osorako autu bat delako. Eta gu, autu horri lotzen gatzaizkiolako. Beraz, beste rol batzuetatik, beste ardura batzuetatik bada ere, bide berean segiko dugu. Gure herriaren askatasunaren, Euskal Estatu independente, sozialista, feminista eta euskaldun baten eraikuntzaren bidean. Horregatik, lagunok, behonda izuela, behonda igula. Orain arte lortutako guztiagatik, baina bereziki aurrerantzean ere elkarrekin lortuko dugun guztiagatik. Gora Euskal Herria askatuta! Gora nazio askapen mugimendua! Gora herria!